Goazen guztiok, goazen jainkoaren gana. Jainkoak esana, betor gure gana. Goazen guztiok, goazen jainkoaren gana. Guztion eskaintza hemen bihurtu bedi Kristoren opari. Goazen guztiok, goazen jainkoaren gana. Aitaren eta Semearen eta Espiritu Santuaren izenean, jauna zuekin, zenide maiteok, presta ezagun geure bihotza, geure anima, eukaristionetan parte hartu alizeteko. Erruki jauna, Kristo erruki, erruki jauna, erruki dakigula jainko guzti zahaltxua, eta geure bekatuak barkaturik eraman gaitzala betiko bizitzara, egin dezagun otoitz. Jainko guztidun beti erekoa, zuzendu zeure gogora geure jarduera, zure seme maitearen izenean fruitu onugari eman dezagun. Zurekin eta Espiritu Santuarekin batean, jainko eta rege bizibaizera gizaldi eta gizaldietan. Hebrearrei egindako gutunetik. Zenideok, Kristo itun berri baten bitarteko da, heriotza dela medio, lehengo itunaren garaian egindako hutsegiteak barkatzeko. Horrela, agindutako betiko ondarea jaso dezakete, jainkoak deitutakoak. Kristo ezen sartu giza eskuz egindako santutegian, egiazkoaren irudi besterik ezen santutegian, zeruan bertan baizik, orain jainkoaren aurrean gure alde agertzeko. Eta ezen sartu bere burua behin eta berriz opari eskaintzeko, apaiz nagusia berea ez duen odolarekin santutegian urtero sartu oiden bezala. Bestela, hil ere askotan hil behar izango zuen munduaren hasieratik. Baina ez, Kristo behin bakarrik agertu da orain, azkenak diren egun hauetan, bere buruaren opariaz, pekatua ezerezteko. Eta gizon emakumeek behin bakarrik hil behar dutela, eta gero auzia izango dela erabakia dagoen bezala, halaxe Kristo ere, behin bakarrik izan zen opari eskainia guztien pekatuak kentzeko. Eta gero bigarrenez agertuko da pekatuarekin zerikusirik gabe beraren zain daudenak salbatzera. Jaunak esana. Kanta jaunari kantu berri, egin baititu hainbat harrigarri. Kanta jaunari kantu berri, egin baititu hainbat harrigarri. Kanta jaunari kantu berria, egintza harrigarriak egin baititu. Garaipena eman dio bere eskuinak, bere beso santuak. Kanta jaunari kantu berri, egin baititu hainbat harrigarri. Bere garaipena ezagutarazi du jaunak, bere salbamen egintza agertu nazioen aurrean.
Ez da ahaztu bere maitasunaz, Israel herriari dion leialtasunaz. Kanta jaunari kantu berri, egin baititu hainbat harrigarri. Munduko bazter guztiek ikusi dute, gure jainkoaren garaipena. Egin irrintzi jaunari lur osoa, egin poz oiu eta kantu, jo soinua. Kanta jaunari kantu berri, egin baititu hainbat harrigarri. Ospatu jauna zitaraz, zitaraz eta kantu gotzez, turutaz eta adarrotzez, egin irrintzi errege den jaunari. Kanta jaunari kantu berri, egin baititu hainbat harrigarri. Aleluia, aleluia, aleluia. Kristo Jesus gure salbatzaileak, eriotza ezereztu du, eta bizia argitu berri honaren bidez. Aleluia, aleluia, aleluia. Jauna zuekin. Jesukristoren evangelioa San Markosen liburutik. Aldi hartan, Jerusalemdik jetxitako legamaisuek hau zioten Jesusi buruz. Beltzebuz dauka honek barruan. Eta deabrueren buruzagiaren indarrez botatzen ditu honek deabruak. Jesusek bere gana deitu eta parabola hau bidez hitz egin zien. Nola bota dezake Satanasek Satanaz? Bere baitan zatiturik dagoen erreinuak ezin du iraun. Bere baitan zatiturik dagoen familiak ezin du iraun. Era berean, Satanasek ere bere buruaren aurka jarri eta zatiturik baldin badago ezin du iraun. Harenak egin du. Ez daiteke inor sartu indartsu baten etxean lapurretara, aldez aurretik ura lotzen ez badu. Orduan bai, harrapa ditzake haren etxeko ondasunak. Benetan diozuet, dena barkatuko die jangoikoak izakiei, bekatuak eta ezan litzatekeen birau guztiak. Baina Espiritu Santuaren aurka birau egiten duenak ez du sekula barkamenik izango. Errudun izango da betiko. Espiritu gaiztua zeukela ziotenek erantzun zien hau. Jaunak, esana? Satanasek egin du hau, esaten diote jangoikoari Jesusi. Pertsona baten gandik botatzen du deabrua, eta hori esaten diote gure jangoikoari. Eta zergatik esaten diote hau gure jangoikoari Jesusi? Askotan eta segurazki danok geure bizitzan esperimentatu dugula. Ez gaudenean ondo, edozein motibo medio dala, psikologikoki, fisikoki, espiritualki, ez gaudenean ondo, dana geure perspektiba dana negatiboa da, bai? Ez dugu zerbait, ez dugu koloretan ikusten baizik eta dena beltza ikusten dugu geure inguruan. Eta hori askotan izaten da gaizki gaudelako. Eta gaizki daun pertsona batzuk gaizki daude tratu
etxaiekin tratu bat egin dutelako. Gu jangoikoarekin tratu bat egin balima dugun bezala, badago beste pertsona batzuk, badakitela zerbait txarra badagoela, eta arekin tratu txarrak egiten duten nahita besteei min eman alizateko. Hau ez da gehienetan pasatzen, ez. Desberdin dute talde batetik gu gaizki gaudenean, gauz beltzak ikusten ditugula geure barruan, geure inguruan, eta gero pertsona batzuk badaudela, beltz hortan daude tratu batengatik. Satanasi bere bizia iriki diotelako. Zanin Haziok esaten du, bi bandera daude munduan, jangoikoaren bandera eta etxaiaren bandera. Nun gaude? Segun nun gauden, geure fruituak oietxek izango dira. Eta fruitu oietxek bakarrik ez, baizik eta geure perspektiba ere horixe izango da. Jangoikoaren perspektiba zein da? Jangoikoaren perspektiba da maitasuna. Horretxegatik gaurko egun honetan esaten du, dana barkatu dezakegu, dana barka dezake jangoikoak, gauz bat ezik, Espiritu Santuaren kontra dijoana. Hori da, inoiz ez da barkatuko. Zer esan nahi du Espiritu Santuaren kontra dijoana? Espiritu Santua guretzako da ez bakarrik maitasuna, baizik eta grazia, indarra, erlazioa, aitaren eta semearen arteko erlazioa da, Espiritu Santua. Horren kontra dijoana da, ez horren kontra jundalako bakarrik, baizik eta etxaiekin zerbait adostu duelako. Normalean gizakile ez da juten maitasunaren kontra. Normalean gizakile ez da juten gauzak banatzen, ni familia hau banatu nahi dut, ez? Nik familia horri gaitza sartzea nahi diot, normalean hori ez dugu ikusten. Baina posible da. Beraz, gaurko honetan, Jesusek erakusten digu geure gizartea ona dala, eta baino gizarte honetan ere badaudela pertsona jakin batzuk ez dutela nahi beste pertsonak maitasunean bizitzea, baizik eta guztiz kontra, nahi dutela behaien burua, besten burua barkau, gaitz bat sartzea edo zerbait txarra egitea. Eta horren kontra egiteko zer egin behar dugu gu? Jangoikoaren ganako erlazioa mantendu, sustatu eta indartu, besterik ez. Zerbait gehiagoen berda, ez? Hori da, egin aldegun gauz bakarra eta indartsuena, jangoikoaren erlazioa mantendu. Eta horren aurka ezin du inor etorri. Jangoikoaren gainetik ez dagoelako inor. Hoize eskatzen diogu gure jangoikoari. Indartu, eman dezaigula berak, graziak, berarekiko dugun erlazioa sustatzeko. Hoy decía que el Evangelio de hoy nos dice que tanto como existe Dios, existe lo contrario de Dios. En la Iglesia se la ha llamado Satanás, diablo, o es igual como se le llame, sino que es lo contrario de lo que es Dios, que es lo contrario del amor, lo contrario de lo que reúne, es lo que divide. Cuando nosotros estamos en división no estamos bien. Cuando nosotros estamos divisos por dentro, que no estamos bien, no queremos que los demás vivan en armonía, no, queremos
Y deseamos muchas veces que yo, si estoy mal, ¿por qué esos tienen que estar bien? ¿No? Y es una cuestión un poco difícil. Pues vamos a pedirle al Señor que nos ayude a vivir nuestra vida en armonía con Dios. Jangoikoaren laguntza beharrean gaude, jo dezagunaren gana, Jesus jangoikoaren bitartez. Eliza katolikoa eta gainerako kristau elizek gaur egungo gizon emakumei evangelioa siniz eta leia lezkinin ahal izateko, bila dezagula espirituak eragindako eraberkuntza eta batasuna. Eska dezaiegun jaunari. Beren kultura, erlijio edota arrazaingatik naiz justiziaren alde egiteagatik pertsegiturik dauden egoera salatu eta haientzat zenide bihotza izan dezagula, eska dezaiegun jaunari. Gaixo ezindurik, nahigabeturik edota bazterturik daudenentzat izan dezagula kristauok arreta berezia, sendabide eta irtenbide bilatzen lagunduz, eska dezaiegun jaunari. Geure parroki elkartetan ager daitezela evangelioaren testigantza eginez, kristau elkartea bizkortuz eta zenideak zerbitzatuz bizitzeko prest egongo diren apaiz bokaziodunak. Eska dezaiegun jaunari. Hau dana eskatzen dizugu Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ogi hau, lurra indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorinaren ogi. Edein katoa zu jauna, zeru lurren jangoikoa, zure esku zabaletik hartu dugu orain ekarri zugun ardo hau, matxo indarrak eta gizakeren lanak sortua, hau xengo zaigu betiko zorinaren edari. Zenideok, egin dezagun otoiz guztiok batean, Eliza osoaren oparia jangoikoari eskaintzerakoan. Begira jauna begionez geure eskaintzari, eta zagara ezazu zeure espirituaren indarrez guretzat salbamen sakramentu gerta dadin. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Jauna zuekin, gora bihotzak, ezkerra jangoiko gure jaunari. Egoki da bai eta zuzen, bidezko eta salbagarri, nonai eta beti guk zuri eskerrak amatea jauna eta guzti santu jainkoal guztidun beti erekorri. Jesu Kristo gure jaunaren bitartez. Berak, geure artean jaioz, gizon emakume berri egin gaitu. Gurutzean hilez, bere bekatuak ezereztu ditu. Hilen artetik piztuz, betiko bizia eman digu. Eta zugana igoz, aita guzti santu, zeruko ateak zabaldu dizkigu. Horregatik eingeru eta santu guztiekin batean, beti eta beti abesten dizugu goratzarre hau. Santu, santu, santua, diren guztien jaiko jauna, zeru lurrak beterik dauzka zure bizira. Osana zeruko jenetan, bekatu jaunaren izenean datorrena. Osana zeruko jenetan.
Santu zera bai jauna eta santutasun guztiaren iturri. Egitzazu bada santu garduek zeure espiritua isuriz. Jesu Kristo gure jaunaren gorputz eta odol egin daitezen guretzat. Berak saldu zutenean eta bere gogoz gurutzera zijoala, ogi hartu, eta eskerrak manez zatitu zuen eta bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta jan guztiok honetatik. Hau nire gorputza da eta zuentzat emango dena. Era berean, afalondoan, kaliz harturik berriz ere eskerrak emanez bere ikasleei eman zien esanez. Hartzazue eta edan guztiok honetatik. Hau nire odolaren kaliza da eta. Itun berri eta betikoaren odola. Zuentzat eta askorentzat pekatuak barkatzeko isuriko dena. Egizu hau nire oregarri. Sinismenaren misterioa. Hil eta piztu zerela jauna. Horregatik jauna, zure semearen eriotza eta piztuera gogoratuz, biziaren ogia eta salbamenaren kaliza eskaintzen dizkizugu. Zuri eskerrak manez aldarean zure zerbitzari onartu gaituzulako. Eta palkezkatzen dizugu Kristoren gorputza eta dola hartzen ditugunok Espiritu Santuak bat egin gaitzala. Izan gogoan jauna mundu guztian zabaldurik dagoen zeure eliza. Eramazu maitasun osora Francisco Gureita Santuarekin, Fernando gure gotzaiarekin, eta Liz Gizon guztiekin batean. Era berean izan gogoan jauna, pizteko itxaropenean joan diren gure zenideak, gaur horitzen ditugun Juana eta familian hildako zenide guztiek. Hildako guztiak ere, harritzazu zeure aurpegeren argitan. Errukizak izkiguarrengo guztiok betiko bizia eritxe ezagun, Jangoikoaren Ama Maria Virginia doatxoarekin, haren zenar Jose Santuarekin, apostolu santuekin eta gizaldu guztietan zure adizkide izan diren santuekin, haiekin batean gorezagun Jesu Kristo zure semearen bitartez. Honen bitartez, honekin eta honengan, zure jainkoa ital guztidun horri, Espiritu Santuarekin batean ospetaintza guztia, gizaldi eta gizalde guztietan. Salbatzaileak agindu eta erakutsiari jarraituz, bildur gabe esan dezagun. Gure aita, zeruetan zerana, santu izan bedi zure izena, etor bedi zure reinua, egin bedi zure naia zeruan bezala lurrean ere, emaiguzu gaur egun ontako ogia, barkatu gure zorrak, guk ere gure zordunei barkatzen diegun ezkero, ez gaitzazu utziten taldian erortzen, baina atera gaitzazu gaitzetik. Amen. Atera gaitzazu jauna gaiz guztietatik, emaguzupaka gurugunotan zure errukiari esker, bekatutik garbi bizi gaitezen, eta estu aldietan sendo, betiko zorinaren itxaropenean Jesu Kristo gure salbatzailea, noiz etorreko den, zai gaudela. Jesu Kristo gure jauna, zuk esan da apostoluei, pakea guztien dizuet neure pakea ematen, begira zure elizaren sinismenari eta ez gure bekatuei, eta zure gogoa den bezala emaiozu elizari pakea, eman batasuna, erreg bizi behizera gizaldi eta gizaldietan. Amen. Jaunaren pakea beti zuekin, emaiozu alkarri pakea. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, erruki jauna. Jangoikoaren bildotxa, zuk entzen dezu munduko pekatua, emaiguzu pake. Hemen, jangoikoaren bildotxa, ona munduko pekatua kentzen duena. Zoriontxua jaunaren maira deituak. Jauna, ni ez nahi zinor, zu nire etxean zartu. Baina zazuiz bat eta sendatu naiz.
Neskaia handia, aldarean dago, Jesus estalia. Hor dago eginik gure janaria, oidu mesedea, oi gure zoria. Ez dut nere begiz Jesus jauna ikusten, ez da gorputzeko zentzunez aditzen, baina sendoki dut ordela sinesten, fedez argiturik ordut ezagutzen. Egin dezagun otoitz. Jainko Algustiduna, bizi berriaren grazia eman diguzu, egizu postu gaitezela beti doain honetaz. Jesukristo gure jaunaren bitartez, jauna zuekin, eta bedenkaz itzatela jangoiko Algustidunak, aitak, eta semeak, eta Espiritu Santuak, zoazte jaunaren pakean. Munduak zurekin postore, kanta kantari daude bihotza zotore. Agur, agur, agur Maria, agur, agur, guztiz garbia. Maria sortu zinan errugabekoa, santidade guztiaz apaindutakoa. Agur, agur, agur Maria, agur, agur, guztiz garbia.
Eskerrik asko etorri zeaten guztioi, zaindu zaitezte eta jaune lagun bihar elkar ikusten dugu arratzalde eta gabon bat izan dezazuela.